Arratsaldeon guztioi, maiatzak iruditu gaur asteartea da. PSOE, PP, Vox eta Ciudadanosen talde parlamentarioek uko egin diote Kongresuko bozeramaileen batzordean emandako botoekin politikari independentistei ustez egindako espiotza argitzeko ikerketa batzordea eratzeari. Unidas Podemosek eta Espainiako gobernu kide parlamentarioek eskatu bezala. Hala ere, bilera berean alderdi independentistek, Más País eta Konpromisekin batera, Pedro Sánchez Espainiako gobernu presidentea osoko bilkuran agertzeko eskaera onartu dute, eta hori delata azalpenak eman beharko ditu espioitzaren auziari buruz. Estamos en el momento de aclarar qué ha sucedido. Y de hacerlo además con absoluta claridad. Al mismo tiempo que nos dirigimos a la justicia, nos hemos dirigido a todos ustedes, para dirigirnos también a la opinión pública. Ez konfidantzaik gobernuan, ez demokrazian, ez ebez. Espiatuak izatea da, nankero zer. Eta zeinek espiatu ditu batzuek eta zeinek bestiai. Horrek nik uste dut bi hipotesien aurrean jartzen gaitela, eta bi hipotesi horiek uste nahiko larriak direla. Alde batetik, estatua izan bada, zelatatua izan dena, nolabait agertzen da, zeneik ez daukala efektibitatea horrelako erasoi aurre egiteko. Eta bigarren hipotesia da, estatuak baino gobernuak bultzatu dituela espioitza kasu horiek. Eta orain nolabait, justifikatzen era direla, eureka ere biktima bezala agertu zor. Gobernuaren estrategia hori bere burua biktimatzat jartzea, baina horretan bere burua urtzen du baita ere. Batetik gobernuaren segurtasun hori kolokan jartzen duelako, ez dakit estrategiko egokiena da, bereziki hori, bere burua eta bere defentsa asko ahultzen duelako. Cuando se determine todo lo que ha ocurrido, pues tendremos que valorar qué hay que mejorar, qué hay que cambiar, porque es evidente que se han producido ataques y por tanto eso hay que mejorarlo, eso hay que cambiarlo y lo haremos en el momento oportuno. Pegasus espioitza auzia izpide, PSOEk oposizio taldeen babesa baliatu du ikerketa batzordea atzera botatzeko. Hala, ikerketa batzorderik ez espioitza politikoa argitzeko, baina Sánchezek agerraldia egingo du. Izan ere, Sánchezen gobernukide guztiek azalpenak eskatu dizkiote espioitzaren kasuan. Ikerketa batzorde bat osatzea eskatu diote gobernuari gainera, baina PSOEk ezetz esan du, eta ez duela batzorderik osatuko gaineratu du. Hala ere, behintzat Sánchezek azalpenak eman beharko ditu Kongresuan. Edo nola ere, Mertze Aizpurua, EH Bilduko diputatuak, nabarmendu du ikerketa batzordea beharrezkoa dela auzia argitzeko, eta Aitor Esteban, EAJko diputatuak ere berdina adierazi du. Zer gertatuko litzateke sekretuen batzordean? Bertan, hori batzorde bere funtzionamendua eta era guztiz arrunta da. Ez da ikerketarako, kontrolarako, informazio emoteko, baina besterik ez. Eta hemen, konfiantza apurtu egin da, eta benetako ikerketa bat egin beharko litzateke. Gobernuko presidentea eta defensa ministra arakatu dutela jakitea larria da, baina horrek ez dio larritasuna kentzen aldez aurretik salatu diren hainbait espioitza kasuak, baina eta horrek ez du lausotu behar inolaz ere masiboki egin den espioitza kasu hau. Espero dugu gauzak argituko direla, ze benetan beharrezkoa da eta kalitate demokratikoaren onurarako beharrezkoa. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak halaber azpimarratu du lakuak badakiela ez dela lehendakariaren eta sailburuen kontrako erasorik izan. Jaurlaritzako kideak ere espioitza politikoaren jomuga izan diren galdetu diotenean egin ditu adierazpenak Zupiriak. Baliabide guztiak erabiltzea eta argitzea itxuraz personen komunikazio eskubideen kontra eta pribazidadearen kontra egon diren eraso hauek benetan gertatu diren edo ez jakiteko eta bermatzeko bai erakunde publikoek, bai alderdi politikoek eta bai ordezkari politikoek askatasun osoz eta berme osoz bete ahal izango dituztela beraien eginkizunak. Kezkaz ikusten dugu gai hauen inguruan
Estatu Espainiarraren izena auzitan ipini dela, bai Europa mailan eta bai mundu osoan, eta horregatik uste dugu Espainiako gobernuak lehenbailen eta modurik eraginkorrenean argitu beharko lituzkeela auzitan dauden espioitza kontu hauek. Gurean gaur magazinean berriz Oiana Etxebarrieta, EH Bilduko idazkari feminista eta legebiltzarkidea izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Ezer baino lehen Pegasus auziaren inguruan galdetu diogu eta azken berriei izo ondoko balorazioa egin du. Ustut benetan larria dela, aurrean daukagun egoera hau, larria izan zen dagoeneko, bai hainbat politikari katalan, euskaldun eta gizarte mugimenduko kideek hainbat zelata, salatu zituztenean, eta honek azkenean beste fitxa bat ekartzen dio dagoeneko larria zen zerbaiti, eta erakusten diogu nolabait sistematikoa den praktika baten aurrean gaudela eta badirudiela inor ez dagoela horretaz salbu. Hala ere, zakelekoen bitartez espiotza egiten dela ez dela kontu berria, batez ere entzuketak eta disidentzia politikoarekin lotuta. Baina Pegasus auziak beste dimentsio bat hartzen du. Estatuek soilik eskuratu dezaketen programa delako eta politikari ezberdinak izan direlako zelatatuak, baita Espainiako gobernu buruare. Halaxe iritzi du zibersegurtasunez gurean, Gorka Juliok, entzun. Identifikatzen dugunez, zibersegurtasuna ere garrantzitsua da, beti markatzen da beti agertzen dira erasoen aurrean, aipatzen da zibersegurtasuna Nik beste era batera interpretatzea nahiko nuke, hau da herritarron o hiritarron segurtasuna defendituko duten erakunde, entitate eta horretan, baina beti agertzen zaigu justo eraso edo zibererasoak agertzen diren bakarrik, egunerokotasuna eta herritarron bizitza, ziberbizitza nahi bezu, zaintzeko moduan. Kasua hauxe da, berriro ere, eta eraso honen aurrean normalean estatuek egiten dituzten praktikak dira, orain badirudi bakarrik batzuei afektatzen dienean dutela garrantzia, eta hori da kezkagarria. Zentzu horretan kuriosoa da, orain argitu izan adibidez Estatu Espainoleko Sánchezi eta beste karguei egindako zelatatzeak, igual era oportunista batean, zen aurretik ere bazen, baina aldi berean gauza bat gertatzen da, eta hori aitortzen dutena eta esatu dutenan kanpo erasoak daudela edo kanpo erasoak izan daitezkela hauek, aldi berean nolabait onartzen ari dira, behar bada Kataluniar eta baita ere EH Bilduko kide batzuei egindako zelatatzea barnekoa dela. Azkenean batzuetan hitzek badute esanahi karga berezi bat eta kasu hau da, baina ez da bakarra esanahi eta hau gero eta gehiago ikusten ari gara. Legea aldatu zuten ziber erasoen aurrean defentsa bakarrik ez, baizik eta erasoa egiteko baimena eskuratzeko estatu askotan, horien artean Estatu Espainola eta baita frantsesa ere, eta horti datora guztia, Pegasus erostearen arrazoia eta Pegasus herritarren eta politikari eta baita ere herrigintzako sektoren gara erabiltzea. Bada Frantzia estatua ordea, Frantziako presidentetzea aurkeztu den polo ekologistaren hautesleen borondatea islatzen du Jeremy Sabatier Europa Ekologia Berdeak alderdiko Ipar Euskal Herriko idazkari ordearen iritziz. Sandra Pereira Frantzia intsumizioko ardudunak ere ontzat eman du akordioa. Esan duenez batzuk diotenez historikoa da, beraz pospozik daude. Horrela, Ipar Euskal Herriko militanteek begionez ikusi dute alderdiek Frantziako legebiltzarreko hauteskundetarako lortu duten akordioa eta gainerako ezkerreko indarrekin ere aliantza lortuko dutela espero dute.
Hala ere, negoziazioen emaitzak tokian toki eragina dute eta akordioaren parte diren alderdien Ipar Euskal Herriko ordezkariek oraingoz ez dakite hautez barrutiak nori egokituko zaizkion. Eren egun maiatzaren batean egin zuten ezkerreko taldeek akordioa Frantziako legebiltzarrerako bozetara elkarrekin aurkezteko. Programa bat finkatu dute, zeinbait neurrien inguruan adostuta. Tartean gutxieneko soldata 1.400 eurora handitzea, erretiroa 0 urtetan hartu, 60 urteekin hartu alizatea eta 6. Errepublika eraikitzeko aldarria. Gai salatuta kote Kabezudok kartzelan segituko du. Behin-behineko espetzealdia bihar amaituko da, baina ez da kartzelatik aterako. Betetzeko dituen beste zigor batzuen ondorioz, iragarri dute sententzian gutxienez 8 espetxe urte ezarriko dizkiotela. Behin-behineko espetzealdian 4 urte betetzeak ez dio askatasunik ekarriko kote Kabezudori. Bihar iraungiko da Gipuzkoako probintzia auzitegian epaitu duten argazkilariaren kartzelaldia. Hala 4 urteko baita sekuentzia aterarte badazpadako espetzealdian gutxienez egin daiteken denbora. Egina zuten akusazioek luzatzeko eskea, baina ez da aintzat hartu. Hala ere, epaimahaiak zehaztu du Kabezudok espetzean jarraituko duela aurrez ezarritako beste 2 zigorren ondorioz. Esan dute martxoan beste 2 zigor betetzen hasi zela, 5 eta 7 hilabetakoak, eta horiek aski motibo direla akusatuak kartzelan jarraitzeko. Beraz, aurretik ezarritako zigorrei lotuta da auzitegiaren erabakia eta ez behin-behineko kartzelaldia luzatzeari lotuta. Bestetik, 2 langile hil dira istripu banatan, Ondarruan eta Hernanin. Kamioi batek harrapatuta garrailari bat hilda Hernanin, Ziguñaga paper lantegiko atzeko errepidean. Ondarroko lan heriotza osalanen ustetan larun batean gertatu zen, baina hilotza aitzo aurkitu zuten lankideek. 2 lan istripu dira azken orduetan Euskal Herrian. Urte hasieratik Euskal Herrian 24 behargin hil dira eta gehiengo sindikalak elkarretaratzea deitu du ostegunerako. Ondarroako itsas aurreko enparantza salatu dute. Gaur goizeko 6:30 basauden patrullakan, alkontzan, eta 7:00 gutxiagotan etorri dira Eskirolako ez da bere autobusez. Sartu dira eurek eta gu joan gara Gipuzkoara, ze genukan kotxe karabana adunakoekin, gemakoekin, horrek dira e-mobilitikoak, ze daude greba mugagabean ere, eta gemakoak daude konbenio bat, hitzarmen baten alde borrokatzen, eta, kotxe karabanan egon gara 120 kotxe gutxi gora bera, hasi gara Lazkaotik, eta bukatu duguan Ormaiztegiko enpresan, enpresaren taierren. Eta moztu dugu errepidean eskatxo bat, eta Oran Gasteizera goaz, kiroldegietako langileek protesta egin dute eta Arabako metaleko langileek hitzarmen duinaren alde grebara deitu dute maiatzaren 18-rako. Estilanao lankideak horren berri eman digu. Araban ere sindikatu abertzaleek deialdi propioak egin zituzten beraien kabuz, Komisiones Obreras eta UGT ordea elkarrekin atera ziren kaleetara. Hitzordu nagusiak Gasteizen eman ziren. Soldaten igoeraren eta prekarietatearen aurkako borrokan jarri dute ardatza aldarriek, besteak beste. Zentzu horretan, metalaren sektorean nabarmendu da mobilizazioei dagokionez, izan ere 3 greba egun registratu dituzte maiatzerako. Baina ez dira bakarrak, Gasteizko kirol instalazioetako langileek
ere greba deialdia egingo dute maiatzaren 14 eta 14 bitartean ez badute lehenengo patronalarekin akordiorik lortzen. Esan beharra dago, sektore honetan, azken 10 urte hauetan, 10% erosalmen baten galera izan dugula, eta alde horretatik uste dugu orain esfortzua enpresei dagokiela, ez? Orduan, ikusiko dugu bihar daukagun bileran ze ematen duen, eta ez baldin badaude aurrera pausorik, esan dakoa, posegunetako greba egingo genuke datorren aste. Eta ekonomiarekin jarraiki Labek Baionan egitera doan biltzar nagusiak mugarria jarriko du sindikatu abertzalearen historian. Aldaketa sakonak ekarriko baititu. Sindikatuaren antolaketari berari eragingo dioten berrikuntza garrantzitsuak proposatuko dizkie afiliatuei Garbine Aranburu idazkari nagusiaren zuzendariak. Hausnarketa prozesu luze baten ondotik, idazkaritza nagusiaren kargua desagerrarazi eta 2 koordinatzaile orokor izango ditu Labek. Beti ere biltzarraren oniritzia lortuz gero. Aranburu bera eta Igor Arroyo egungo idazkari nagusiaren ondokoa proposatuko ditu zuzendaritzak 2 buruko lidergoa osatzeko datozen urteetarako. Ipar Euskal Herrira salto eginda berriz, gazteek goi-mailako ikasketak euskaraz egin ahal izatea aldarrikatzeko kanpainia abiatu dute. Zutik gaztea mugimenduak eta 2 bide hartu ditu horretarako. Alde batetik sinadura bilketa eta bestetik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta Ipar Euskal Herrian goi-mailako ikasketak eskaintzen dituen erakundeei zuzenduko dizkiete gutun batzuk. Bide horretarako beharrezkoak diren baliabideak eman ditzaten eskatzeko. Gutun honen izenpetzaileok ondorengoak eskatzen dizkizuegu. UPP-ako lehendakaritzari heldu diren ikasturteetan zuen esku dagoen guztia egiteko Ipar Euskal Herrian kokatuak diren kampusetan zuen eskaintzan dauden ikasketa guztiak euskaraz ere eskaintzeko. Pirineo Atlantzetako Hezkuntza Nazionalaren zerbitzuen zuzendaritzari eta Baionako ikuskaritzari goi mailako formakuntza profesionalean ere euskarazko aukerak plantan emateko. Euskal Herriko Unibertsitateko errektoratzari Ipar Euskal Herriko ikasleentzako sarbide ibilbide berezitu bat sortzeko, ez gaitezen ikasle atzerritarren pareko izan. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak aurtengo lan eskaintza publikoen berri eman die sindikatuei. Orotara 6.300 lanpostu baino gehiago eskainiko dituzte. Irakasleentzat izango dira gehienak 4.357. Horietaz gain 985 lanpostu izango dira lan legepeko langileentzat eta 2022ko birjartze tasari dagozkion maila lanpostu ere eskainiko dituzte. Hezkuntza Sailak azaldu du aurrerago argitatuko dituela deialdiak eta orduan zehaztuko dutela noiz izango diren probak. Bestalde, ELA sindikatuak adierazi du Eusko Jaurlaritzak eskainiko dituen plazak ez direla nahikoak. Euskal Autonomia Erkidegoko irakaskuntza publikoan 13.000 behin-behineko langile daudelako. Legearen arabera behin-behinekotasun tasa 8% murriztu behar da, baina proposamen horrekin helburua betetzea ezinezkoa dela ohartarazi du sindikatuak. Gai zaratuta berriz, larunbatean gauean, Santurtzin izandako sexu eraso bat ikertzen ari da ertzaintza. Gizonezko batek salatu du beste gizon batek bortzatu egin zuela Portuko plazan. Hain zuzen ere, San Jorge jaiak ospatu dituzte herrian asteburuan eta gizonezkoak salatu duenez, kontzertuak egin zituzten ingurutik hurbil bortzatu zuten. Ez da asteburuko eraso bakarra izan, Zornotzako udaleko ordezkariek jakinarazi dutenez, larunbatean eraso homofobo bat gertatu zen herrian, eta hori salatzeko adierazpen instituzional bat plazaratu dute.
Ez dute erasoaren inguruko inolako xehetasunik eman. Ertzaintza gertatutakoa ikertzen ari da eta atestastua zabaldu du. Nazioarteko gaiei erreparatu berriz, abortatzeko eskubide konstituzionalean atzera egiteko prest egongo liteke Amerikako Estatu Batuetako gorena. Hori filtratu du behintzat politiko edabideak. Erabakiaren lehen zirriborro bat izan daitekeena zabaldu du bat gauean. Zirriborro horretan, Samuel Alito epailaren sinadura ageri da eta gorteko 9 magistratutako 5 iritziak jasotzen ditu. Duela hainbat hamarkada auzitegi horretan bertan onartu zuten haurdunaldia eteteko eskubide konstituzionala. 1973 urtean eta orain bertan utz dezakete. Atzera pausoak botatzen ari gara. 1973 lortutako eskuaida bat da, bat zen. Eta hau gertatzen bada, Mexiko bezala pasauko da, ez? Egongo dela, estatu batzuk non abortua librea izango dan, eta beste batzuk non abortua klandestinoak izan behar di. Askatasun pribatu moduan, hau oso garrantzitsua da, niretzako, eta emakume guztientzako. Eta Amerikako Estatu Batutatik Ukrainara jauzi, atzera egin dute Maripulgo altzerutegiko zibilen ebakuazioa. Ukrainak salatu du Errusiako tropak olartu egin zaizkiola 101 zibil erreskatatu ondotik. Gainera Erdoganek dei egin die beste behin ere Putini eta Zelenskiri mai berean ezertzeko Turkian. Horrez gain, Europako Batasuna gero eta hurbilago doa petrolioa Errusiaren importazioa debekatzetik. Alemaniak bat egin du, baina baldintza bat jarri du. Erabateko debekua urte amaierara arte ateratzea eta bitartean erosketak modu mailakatuan murriztea. Europar Batasuneko energia ministroek bilera egin zuten atzo Bruselan. Alemania zen petroleoaren debekuarekin zalantza gehien zuen herrialdetako bat, baina Moskuk joan den astean Poloniari eta Bulgariari gas hornidura mozteko hartutako erabakiak jarrerak hurbildu ditu Berlinen eta Bruselaen artean. Halaxe heldu dio gaiari gurean Ane Irazabal kazetariak. Eztanda egin baino lehenago, edo gerraren fase berriak eztanda egin baino lehenago, Alemaniara importatzen zen gasaren 50% Errusiatik zetorren. Orduan, azken urteetan, Alemaniaren estrategia beti izan da, Errusiatik gasa ekartzea, ez du diversifikatu, hau da oso menpekoa zen, eta orduan, gerrak eztanda egin zuenean, eta zigor ekonomikoi buruz hitz egiten hasi zirenean, Alemaniak poliki-poliki erabaki zuen nola dibertsifikatu daiteken aurrerantzean hori, klaro, hori ez dator egun batetik bestera, ez? Orduan, alde batetik egin duena izan da Katarrekin akordio bat sinatu, eta Katarretik gas likidotua ekarri, baina, klaro, horretarako azpigipro berriak eraiki behar ditu hori transformatzeko, eta horretan ari da momentu honetan. Eta beste alde batetik, nolabait hasi da erabakiak hartzen, jendeari gasa aurrezten eskatzeko. Hemen kontuan izan behar da, Ukrainako gerrak bat egin duela, Alemaniako zentral nuklearren itxierarekin. 2022an itxi behar dituzte geratzen diren azken 3 zentral nuklearrak, eta orduan, beste teorietako bat da, agian zentral nuklear horiek irekita mantenduko dituztela, azkenean Errusiak bere mehatxuak betetzen baditu, eta hemen ere iturria
izten badu, ez? Azken erabaki Alemaniarena izan da petrolearekiko, Errusia petrolearen gainean Errusiarekiko zuen menpekotasuna ere gutxitzea, hori lortu du, asko lortu du, une honetan 12% dago, eta prest dago, edo hori esan du behintzat Alemaniako ekonomia ministroak, Robert Habekek, prest dago Errusiako petrolioari embargo bat ezartzeko. Eta kulturari dagokionez, maiatzaren 13-tik 15 arte, Sormene jaialdia ospatuko da Galdakaon. Sormene sorkuntzaren plaza berriro ere bueltan izango da. Eta kiroletan gaur zabaldu dute, 57. Behobia Donostia parte hartzeko izen emate orokorra. Internet bidez eman beharko da izena. Aurtengo aldia azaroren 13an egingo dute. Pandemia aurretik baino jende gutxiagoarekin. Izan ere, antolatzaileek jakinarazi dute aurrerantzean gehienez 330.000 lagunek parte hartuko ahal izango dutela lasterketa ospetsuan. Orain arte 35.000 pertsona parte hartu ahal zuten. Eta eguneko kontuak horrela iritzi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Dobaz Will Destroy Your Planet taldearen gezurtia abestiarekin agurtuko zaituztegu. Beraz, gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik. Hauek izan dira egunak arratsaldeko 6:30 arte eman dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Eta gogoratu 7:00 bueltan izango garela. Ondo izan eta orain arte. Gestio forma bat bezala, eta gero modernitate industrialaren etorreraren ondotik sortzen dira, autogestio forma berriak. Izan daitezkenak zuk aipatu duzun moduan, herri mugimenduaren